Niretzat puntu ez dominio bat hasteko da ilusio bat, ez? Bere momentuan ikusi gendunean aukera dominio berezi bat sortzeko gu identifikatzen gaituena mundu mailan kultura arloan modu berezi baten izan zen ilusio bat. Gaur egun da errealitate bat eta hor aukera daukagu gure unibertsitatearen presentzia nazioartean kokatzea eta guretzat hori ere importantea da. Berezitasun hori agertzea mundu mailan gakoa dela uste dugu. Gure izena Euskal Herriko Unibertsitatea da. Eustik hasten gara, ez? Hor dago erantzuna. Euskal Herriko Unibertsitateak eduki behar du internet sarean eduki behar du .eus domeinioa erakusteko hemen zer egiten dugun. Azken batean guretzat gu gara unibertsitate bat Euskal Herrian errotuta dagoena eta mundu osoan dagoena. Beraz, Euskal Herriko Unibertsitateak .eus behar du. .eus dominioa da euskal kulturaren adierazle bat munduan. Eta guk gaur egun egiten dugun guztia, edo neurri baten gitzienez, euskal kulturatik sortzen da eta mundura erakutsi nahi dugu. Beraz, .eus erabiltzea internet munduan erakusteko bai gure irakaslek egiten dutena, gure ikasleek egiten dutena, gure ikerlariek egiten dutena euskal kulturatik sortuta, guretzat modurik egokiena dela, gainera da modu bat ere gure nortasuna erakusteko mundu osoan. Esan dudana, gu identifikatzen gaitu modu berezi baten komunitate bezala, euskal komunitate bezala interneten, eta gure kasuan gainera hezkuntzaren munduan, ikerketaren munduan, transferentziaren munduan ere modu berezian identifikatzen gaitu euskal komunitatearen partaide bezala, baina mundu mailan.